Gaurko bigarrengo platera, eta iruro gaude, ezagutzen duzu ezonan, atzo ere hemen izan genuen bertan, eta gaur bere herriko beste plater bat egingo dugu. Nola izena du gaurko zure bigarren platerak? Tarkari eta txikmo. Tarkari txikmo, eta txikmo. Bai, panti batan. Oso ondo. Ba, orain ikusiko du nola egiten dan, eta bitartian osagai guzti hauek esango izkuzu. Bitu zemot osagai, eh? Patata, aragia, txal aragia, ilarrak, tipula, baratxuria, tomatia, martorra ostoa, txilia, eta hemen bertako piper gure piper gorria, espeziak, hau da kurria, kurkuma, soja, kuminoa, kardamomoa, martorra zia, ereinoza edo erramua, eta hemen anisa, izar moduan, iltzea, eta hemen orea. Eta orain hasiko zea lanian. Nondik hasiko zea? Bai, lehenko egin gudut. Hori hartu. Panti betan. Hori da. Bai. Eman gozatzea eskuakin. Horretu, horretu. Hori da, hori da. Hau gogoratu, atzo ere esan genuen nola egiten duen. Eta erabiltzen du irina, gari irina. Bai, eta ura. Ura eta legamea pixkat, kasu bai, honetan. Amen, bai. Hori da, hiru gauzak naztu eta begira. Eh? Bai. Honekin egingo duzu, zuek egiten duzuen, ogia horrela, ez da? Bai, ogia, bai. Bai. Tikmo edo timomo deitzen diote. Mm. Hori da, ogiai deitzen zaion era bat, o ogi? Ez, hau ogi bereziki hau ogia. Hori da, horren izena. Hori da. Mira, karren gainean jarri horrela. Hori da. Jatorriz tibetarra, eta? Ipineko, pixka bat. Olio pizkat, oso ondo. Hori da. Uke karri deu hemen, kanmandu ekarri deu, Donostira nio. Hori da, bizkaiti Donostira. Bai, itxeko... Itxeko dugu hor pizkat, bai. Kolori hartzen. Estali egingo dugu. Bai. Estali egingo duzu, bai. Hemen tapa. Hori da. Pizka bat. Bai, jarri, orain barazkiakin hasiko bai. Gara. Bade guz ez hartua gazula hontan, eh? Bai. Zu nahi badu zuritu, patata, hola lan pizkat eginez, eta... Hori da, bai, barkatu. Pizketan jarraitu. Hori da, bai, guri hitza ez zau falta. Hori da. Hori da, esplikatu pizkat nola ezagutu zinun, guri gustatzen zigu gauz horiek eta. Bueno, banik ezagutu neban hau Katmandu, Nepaleko kapitalea, Nepaleko hiriburua. Bai. Zuara juntzinean mendien ibiltzea eta asmo horrekin. Bai. Lasai, bakasillota, pentsatzea eta horrela. Ba, ba, ba. Eta bertan, azaldu zen. Ezagutu neban hau, zona. Zona. Nire lagun baten bitartez. Bai. Zona. Eta gero ausartu zen, ona Euskal Herriera etortzen. Ausartu eta benetan gustatu. Hori da. Bertan gelditu naia etorri zitzaion behai. Hori da. Bai. Gustora zu lekeition ez. Bai, bai, asko. Asko oso. Urare inguru polita, baina baita geuri ere. Bai. Guretzeko ore bada Kanmanduko neska bat etorri eta gustora hemen bizitzea, eh? Bai, bai, bai. Nola ez, lekeitio ere herri polita da. Hori da. Inguru polita. Bai. Bizitzeko, itxasua, mendila. Oso ondo. Eta bertan erakutsi duzu gure zukaldaritza, eta berak baitara egiten ditu etxean, bai, bai, arropainen. Bera oso beti izan da zukaldean oso ona. Bai. Katmandun jatetxe txikitxo baten, lagun batean lan egite bai. Ah. Bai, gero bai, bai, naztuko. Bere ala ikasi du, oso azkar eta... Hori da. Bai, kumino. Kuminoa. Kuminoa. Bai. Hori da. Eta... Kardamomoa. Kardamomoa. Hori da. Gaurko honetan, espezia guztiak errepasatzen ari naiz. Bai. Martorria, hasia, zergatikan hemen, dagona da, ostoa. Bai. Eta... Hala, izar bat. Anisa. Anisa. Izarra. Bai. Anisaren izarra. Irino. Errezeta honek izar bada maki. Hori da. Hori da. Eta... Bai. Batzuri izarrak emareten dizkio, zugaldaritzan.
Eta guk izarra badugu bertan, eta bertatik kazuelara. Hore da. Ondo, ez da? Gure izardunak. Bai, kurkuma pixka bat. Zatxu bai. Zurgota eta nik naztu. Eta kuri. Kuri. Hora. Horai, tomatea. Zatitu. Zatitu. Hora. Azalda guzti. Bai. Duela 6 urtetik dago hemen, 6-7 bat urte? 7 urte, bai. 2007an etorri. Bai. Eta arropainen, orain dela 5 urtetikan. Hori da, bai. Nola pasatzen dien urtiek, ze azkar, bai, ez da? Oso azkar, bai. Horregatik aprobetxatu egin behar da, eh? Atopen. Zaporea, bai. Zua indartu, bai. Indartu. Bai. Eta hori bai, ez da? Bai. Ogia ire indartu, bai. Iskagin emoan. Bai. Listo, listo, da xo. Bai. Tope, eh? Oan indartu dut eta altanto egon barregea, eh? Bai. Bai, txiliak. Ezerraztu gabe, hori da, txiliak, piperra. Berak, zuek amandune txilia eta azto erabiltzen da, pikantia. Bai, pikantia, bai. Gitu, moztu bakarrikan eta usai bat etorri za txiliena, bai, karra horrezkoan. Okela ere txikitu, oranke, bai, txikitu da, bai. Hori da. Askotan gure inguruan ez diain beste espeziak erabiltzen. Baina tarte batian, o noiz behinka, holako plater bat jati espeziduna, ba, ziaro aberazgarria da. Da, bai. Bale, batzuntzako ez da eguneroko goituta ganezela eguneroko bazkari bat eta horrela. Baina ondo kombinatuta, uzai hau zuek uzaitu ezkeo, animatuko zinazteke borratzea, seguru nago. Eta gaur egunean oso erreza da honek, lortzen. Lortzen, ba, oso erreza, bai, bai, bai. Botara gila. Hori da. Horain gazka pixka bat. Gu hemen egia zukaldaritza erakusten errezetak hori dana. Ezin deuna da zuen usaila transmititu. Hori da, pena bakarra. Zonam, patata egituko dira. Bai. Honela, zatitu, zati pixka eta ondita. Bai. Honela ondo? Bai, ondo. Oso ondo. Horrela, guztia, ez da? Bai. Horrela, horrela. Patata guztia, barrura. Zemoz dihoa, zure ogia opila. Oso ondo, eh? Bai, kolore ona hartun dau, bai, hone soja, salza, soja. Pizkat. Hone barroa. Hori da. Soja pizkat. Horai, ura. Ura, bai. Botoka. Eta zua pizkat fuerte egin. Bai. Hori da. Hori da. Azken irekin bat emateko. Bai. Ilarrak, pizkat gero xio, ez da? Ilarrak. Bai. Ilarra bakizu zer dan, ezta? Hori. Hori gero, vale. Gero. Ze ondo. Zeingo dugu martorria ebaki, gero askanerako edo satitu elek, ezta? Aurreratu hori da. Eta nahi izan ezko pare bat kontu kontatu, gure azken eguna da, ba. Alkarrekin, leketioko kontu bat edo beste, jatetxekoa. Gustura egon bueno, zela. Hori da gure alde batetik hau ekarri duguna da, ba, Euskal Sukaldera ere bai bertoko okela zen ja, ba, Nepaleko hori plater bat. Plater bat. Oso arrakasta ona du etxean. Gustora jaten dana, okela gizatuen bezala, baina beren erara, orduan. Hori da. Eta esan baitare, arropain jatetxean bertako giroa ba, baduela Katmandu eta inguru hortako ikutua, ez da? Zuek bai dekorazio bezala, usaila, horako gauzak transmititzen dituzue. Bai. Hori da, hori da. Eta azkenengo sekretu txiki badakitena kontatu gabe ezin naiz lasaion. Eta da, badakit bea, noiz baitean juten danean, bertan girotzen da, eta girotzen dan hortan jantzitzen zea bertako jantziekin. Bai. Hori da, argazki bat edo beste karreko zinun, ez da? Bai, hor dago. Espikatu nola izan da, hori, hor, sentitzen duzu hango giroa eta ben pentsakera, eta bueno, pixkat lotura bat badezu, ez da? Hori da. Eta du, bertako jazkera berezia. Hori, gauza guzti horiek ezate ondo dago, ez da? Hori da, bai. Hori da. Hori da. Autopedak hau, pixkat. Bai, gitxitxu apur bat.
Ogila kolore hartu du. Urreztaratu dugu. Urreztaratu. Bai. Orain ilarrak bai. Bai. Zuk bota. Orain nik naztu eta tapatu. Benetan usaia, ezin ez, ez dakit nola esplikatu usaia. Bai. Bai. Hori da, hori honea atea, hori da, dakan pixkat hori kendu ezkeo. Listo bari ikustu malin badezu, atera. Etxe pixkat, horrela, horratu, horrexin lagundu. Hemen belarra azken momentuan botatzen zaio. Bai, bera da, ia. Nik usten dut begira, patatu nik usten ondo daudela, eh? Ia. Begira. Oso ondo sartzen da patata. Bale. Azkenengo hori gainetik. Honekin naztuko dut baitare, eta zuzenean kanpora, ez da? Bai, oso ondo. Kolore bonetza, izarra ere bai. Izarra ere ipini, eh? Izarra. Izarra. Gure izarra ipini. Kolore gorria. Anis izarra, mentxe, mentxe. Ikustuko moguan, eh? Gainian, eh? Erinotza ere bai. Ondo, beste pixka garra zazun, bai. Oso, hori da, txigura. Hori da. Horrela, horrela. Hori da, eta hemen, ogia. Berako ogita guzti, gaur. Hola xe. Ze ondo, hau guzti hau daztatzeko, ardoa ekarri duzu. Bai. Javi, eta esplikatu nungoa dan, gure... Hau, ardoa da, Villalba de Rioja, horraro onduan, oso bai. Leku apur bat altu dago, da oso apraposa hau bai. Tempranillo, ardau baltza egiteko, eta bodegako jendeari, hemendik agurtu, Pelaio eta Belarmina nagusiak, gure hau oso ardau, oso ona. Oso no, izango gara, unen batean hiloko gara, ara. Bai. Bueno, bitartian, ardua dakau eta gaur tramankulo berezi bat erakutzi behar dizuet. Eta, nik egia esan da, mentxe ezagutu dut, eh? Gaur ekarri dugute. Bilboti datorrela, usten dut, jakin deten ez, nola ez. Eta, bueno, dirudi ordularia dela, baina, bueno, ordularia da, da temperatura hartzeko, eta da, botellai, hementxini, gerriuelta honetan ipini, eta begira temperatura nola, markatzen duen. Ni pentsatzen dut, hau izango dela, Gabonetako aurtengo nobedadia. Ez da, nik ez dut sekula ikusi, eta hau ondo etortzen da, jakiteko ardua ze temperaturan dagoen. Aproposa. 20 gradutan. Osondo. Baizu, prest? Zuk ez dautzen zinun? Bai, hau, aparatua? Hau ez. Ardoa. Hau, gaur ez dut. Hori ez. Hori da. Ba, ireki botella. Ez dut ikusi, baina gauza oso... Hori da, daztatu egin berde. Interesgarria. Iruren artian, topa bat egingo dugu. Lehen da biziko aldiz da, hiru pertsona gaudela, gure txorienen, eta ospatu egin berde, nola ez? Honek egiten du eskontza ona honekin, esaten duena maridaje, horreaz platera, sardau beltza, nik erakiko dut. Zupireki. Oso ondo. Nazketa ona, usai gozoa, eta janta edateko prest. Oh, oso hotz atzegina, biniko dugu. Eta ni bitartian esango dizkizuet gure xefaren azken ukituak. Orea banandu eta hiru zatitan egin. Forma eman eta frijitu. Barazkiak, haragia eta espezi desberdinak erregozi. Daztatu baino lehen usaindu egin berdet, azken usaindua. Usaia berezia, baina ona. Gaurko izarra hementzen aldamenean. Hau ez da jaten ez da, honez zaborea ematen du. Izarra, gaurko izarra hementzen. Eta orain, espezie guztiak onela naztu, haragi busketa bat hartu. Onela.
benetan goxua. Beste bizkat honela, saltza bizkat hartzeko moduan. Ze suerte dudani platera borratzen. Eta orain, obila, hobi zati batekin, bizkat zartu ingo bertan, ez da? Bai, bai, bai. Txast-txaste egin. Ja, txast-txaste egin. Eta zuen ikusi, nola aztatzen duten. Berezia, zabola detik eta dana, baina oso-oso goxua. Oso-oso goxua. Iritsi gara, azken momentura. Hore da. Baina gogoratu, agurtu baino lehen, nun dauden. Eta daude Lekeition, Arropain jatetxea, bertan, txentzarreran, markina biretikan, antxen bilatu goituzue, bai Euskal Praterak, eta baitaren, Kamandu ingurutikan, Nepaletik datozten, ikutuarekin.